Hartu ordu bat zuretzat, lana beste batek egiten dizun bitartean leloa du Zornotzako dendarien elkarteak amaren eguna dela eta martxan jarri duen opari kanpainak. Zozketan, komertzioak bultzatu nahian ordubeteko zerbitzuak eskaintzen dira etxeetan. Garbitzea, plantxa egitea, hizkuntzak irakastea edo umeak zaintzea besteak beste. Talde feministentzat opari kanpaina hau onartezina da, sexista dela uste dute eta kentzeko eskatu diote dendarien elkarteari. Emakumeak eta konkretuki amak etxeko lanekin erlazionatzea genero berdintasunaren aurkakoa dela uste dute. Ezin badan kanpaina gelditu, herritarrengango eta Zornotzako jendarteari bereziki publikoki parkamenak eskatzea eta berriro ez gertatzea. Zornotzako dendarien elkartearen ustez, polemikak ez du zentzurik, ez dutela inolaz ere emakumea diskriminatu nahi diote eta ez daude ados egin zaien salaketarekin. Ofrece unos servicios y da igual si es para el Día de la Madre, Día del Padre. Dendarien elkarteak gogoratu du Zornotzako berdintasunerako udal kontseiluko partaide direla eta polemika gehiegizkoa dela.